Euskal Aldia bertan da. Alo, alirok, berko bidini Euskal Aldia bizi prest. Ez dakit zer esan dudan, ez dakit agurtu zaituzte dan, ez dakit ze arraio esan dudan. Alo, alirok, eta hau ez da, ez afrikarra, ez musulmana, ez. Kaixo, Pablo. Alo, Pablo. Alo. Bai, gainera gaur, jalo, jajalar jalo, diburuz itzegiko dugu. Baina, lehen da bizi, esaidazu, ze hizkuntzata agurtu dut gaur. Pues islandés, hoy tocaba islandés. Oso. Vale, ba, ez da iz. Etera, deusta. Pero, ba, gaur, jalo esan dut islandez, jalo, eta gaur, jalo, jajalar, jalo, jalar euskera erdarakada da, beraz, bota beharko dut. Gaur, ez dira todo por el tema. Doski. Ez duen dudat jartzen. Gaur, elikadurari buruz itzegiko dugu, jadariei buruz. Bet, pizkatxo bat itzegiko dugu ea zer jaten dugu, Pablo. Zu adibidez gosaltzeko goizean zer jaten duzu. Pues mira, yo la verdad que para desayunar soy un poco, no sé si vago. Ay, es esa. Amaiketakoa nahiago duzu. Nada. Es kakazarra. Diri ez zait gustatzen gosaltzea. Di nahiago dut amaiketakoa edo amarretakoa. Yo me levanto, me tomo un café igual con una galleta o un bollo pequeño o algo. Y ya hasta la hora de comer, con eso tiene. Jateko, normalean, zein da zure jakiri gustuko da? Zein gustatzen zaizu jatea? Jateko, bazkaltzeko. Pues la verdad que soy de gustos bastante sencillos. Por ejemplo, la pasta me flipa. Hasta unos macarrones, unos espaguetis, a mí es lo que más me gusta, la verdad. Eta la putadesca... Ez dut insultorik ez zeus esan, eh? Existitzen da, pasta la putadesca. No te creas. Ya sé cuál es. Vale. Deri gustatzen zait beti bazkaltzeko izatea. Lehendabiziko plater bat, bigarrena eta postrea. Agian, menú completo. Bai, zeren beti di Sanferbide ikastolara joan daiz eta jaten genuen eta beti lehendabiziko bigarren eta postrea. Orduan ja hori barderatu dut eta orain ba bazkaltzeko lehendabiziko platera bigarren eta zer barkatu? Se te ha quedado la manía del colegio de papa pa. Hori da, gelditu zait bai. Ari naiz mikroarekin ematen barkatu. Y para cenar también, primer plato, es, segundo plato. Es, ah. Barkatu, ari naiz mikroarekin ematen geduko dut hau, momentu bat, horrela. Afaltzeko gauza bat edo bokadillotxo bat edo... Bai. Zu, afaltzeko? Ni ere, bai. Normalmente, una ensalada, algo de carne, si eso hago. ¡Ah! Pollo. Lasai. Chapaban. Jarraitu, Pablo, mesedez. Atera emendik. Jarraitu. Ezin du. Bueno, atera gaitezen emendik. Txapa emendik utziko dut. Badespada. Azkuria daukat, justo zonan dutetan. Ai! Pablo, jolas bat egingo dugu. Ea, erdaraz dakizkizun nik esango ditudan jakiak edo hitzak. Venga, vale. Sagarra. Manzana. Ikatza. Carbón. Mujer. Andrea. Ta hombre. Bizón.
Xanti, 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 chiribi, chiribi, tero. Bueno, ya está. Egin dugu tontakeria. Nire txanda. Bai, orain guazen froga onarekin. Hau, puta mierda bat izan da. Venga. Puta mierda esan dut. Orain, Pablo. Venga. Pues para que yo aprenda un poquito más de vocabulario de comidas, te voy a ir lanzando comidas o frutas o verduras y tú me las dices en euskera y me las voy apuntando. Bueno, si allá tú conoces a Dakizkidan. Venga, empiezo, ¿eh? Aurrera. Presa. Barrubia. Pera. Udarea. Espárrago. Zaitzuria. Lentejas. Dilistak. Sardina. Oh, ostras, sardina. Sardina, sardinak. Miel. Ezia. Leche. Esdea. Zumo. Zukua. Chirimoya. Chirimoya. Agárramela. Chirimoya es da kindola esa tenden, Pablo. Bayolas hay, seren, begira tu codut. De hecho, ahora en Chevertan begira tu codut. Arazo a dos, el uyari seguía, ad. Ea. Chirimoya. No la esaten da. Ah, chirimoya. Mira. Chirimoya. Gaur deri tokatzen zain liburua. Gainera gauzatxo bat esango dute, Pablo. Gure azken aurreko programa da. Bihar gure azkeneko programa da. Bai. Ze pena. Batzuk esako dute, azkenea puta mierda programa bukatzen da. Bai! Si estoy encantado. Ez. Zuk ez. Baina gogo da jendea esaten duena. Baina programa hau benetan zerbaiterako balio du. Ba bai, bi pertsona hauek minutu batzuetan azten gara koronavirusaz eta gauza guztiaz. Eta, bueno, ondo pasatzen dugu, ez da, Pablo? Eso es. Eta horrekin, daikoa dugu. Bueno, bosten, timo. Azken aurreko liburua, gomendatuko dut. Nicolás Txiki, Le Petit Nicolás. Ez dakizuk irakurri duzu, frantxez pizka bat dakizu dez, irakurri duzu Le Petit Nicolás, Nicolás Txiki? No. Bueno, ba... Oso liburu divertigarria eta politia da, eh? Nicolás Txiki, nik uste dut ikastola degongaren guztiok, ikastola guztietan degongaren jendea, irakurri duela Nicolás Txikiren abenturaren bat. Ziur. Eta, bueno, badaukazute, abenturak Nicolás Txikirenak irakurtzeko asko. Beraz, ez dut sakonduko. Pablo, ez dakit zerbait gehiago esan nahi duzun? Por mi ya está. Oso, ki. Beti berdin bukatzen dut bihar, beste gauza bat egin beharko. Lasai, ez dut kantatuko. Edo agian, bai? Ez dakit. No, bueno, bihar ikusi beharko duzu, egiten dugun. Gaur, azken aurreko programa, baina jarraitu euskera hitz egiten. Euskaraldia bihar bukatuko da, baina euskerarekin jarraitu behar dugu, euskera hitz egiten jarraitu behar dugu, eta ez dezagun euskera etxean utzi, ez, atera dezagun kanpora, eta hitz egin dezagun, gaizki, ongi, erdipurdi, berdin dio, hitz egitea da garrantzitsuena. Beraz, badakizue, gehiago eta gehiagorekin, baina hitz egin, eta bizi euskaraz, bihar arte, agur. Agur.